Maialen Zuazu Euskara Teknikari lanetan ari dau eman, eta Iratxe Lasa gaur egun Markina Semeingo udaleko alkatea da, taldi berean UEMako zuzendaritza taldeko kidea ere bai da. Aipatuko duten gaia izango da Euskara eta kultura artekotasuna proiektua Markina Semeinen. Bueno, eguerdion. Ni Maialen Zuazu naz, UEMako Euskara Teknikaria, da bera Iratxe Lasa. UEMako hainbat herritan egitasmo bat daukagun martxan Euskara eta kultura artekotasuna uztartzeko helburuarekin eta egitasmo horren berri ematera gatoz gaur. Eta bereziki Markina Semeinen garatzen ari garen esperientziaren inguruan hitz egingo dizuegu. Bueno, zein da abia puntua, ez da, egitasmo honen abia puntua? Udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan aldaketa asko sumatzen ari gara azken urteetan. Horren atzean hainbat faktore daude, faktore demografikoak ere badaude, eta besteak beste nabarmendu nahi dugu asko direla estatu kanpotik etorritako famili kopuruen igoera. Ez da, asko hasi dira, eta horrek ezinbestean badu eragina. Udalerri euskaldun batetako euskararen egoeran, euskararen erabileran edo hizkuntzaren kudeaketan. Guk oso argi daukagu eta beti nabarmentzen dugu beste faktore askok ere eragiten dutela udalerri batetako euskararen egoeran eta proposatu aldugun monografiko bat pantailen edo ikusentzunezkoen kontsumoek euskararen erabileran duten eragina aztertzeko, baina hori beste baterako utzi beharko dugu. Esan dakoa, realitate berri baten aurrean aurkitzen gara eta erronka horri erantzuteko sortu den egitasmo bat aurkeztera gatoz. Hasieratik Mondragon Unibertsitateko UESiko lankideen aholkularitza izan dugu eta eskerrak eman nizkieke Karmele Perez eta Amelia Barkini prozesu honetan bidelagun izan direlako. Eta nabarmendu nahi dut, prozesu edo lanketa hau udalerri euskaldunetarako eta arnasgunetarako prozesu berezitu bat dela. Eta uste dut, aurkezpen hau ere begirada horretatik entzutea garrantzitsua dela. Euskaraz bizi diren herrietaz ari gara. Zeintzuk dira helburu estrategikoak? Esan bezala beste zer baino lehen euskaraz bizitzea. Guk ikusi ditugun aldaketak eta datozen aldaketak erreparatuta, uste dugu udalerririk euskaldunenean ere euskararen etorkizuna ez dagola bermatuta, neurriak hartzen ez badira. Eta horregaitik gure herrietan euskaraz bizitzen jarraitzea eta euskarari erabateko lehentasuna ematea funtsezko izango da. Era berean esan dugun bezala, herritarren artean gero eta gehiago dira jatorri atzerritarrekoak eta euren komunikazio behar horiek bermatzea eta horretarako bide eta modu berriak ere topatzea guri ere badagokigu. Eta are gehiago hezkuntza komunitateari buruz hitz egiten badugu. Edozein gurasorentzako oso garrantzitsua da seme-alabaren ikasketa prozesu horretan parte izatea eta ikasketa prozesu hori ondo ulertzea. Eta bi helburu hauetatik etorriko litzateke hirugarren helburua, kultura arteko harreman horiek eraikitzea, zubiak eraikitzea, eta denon parte hartzea sustatzea herriko bizimoduan edo hezkuntza komunitateko bizimoduan. Prozesu honen nolakotasuna edo, eragileak protagonista izango diren prozesu bat izango da, kolaboratiboa, komunitatean eraikitzen dana, eta eragile ezberdinen arteko elkarlana sustatuko duena. Hasieratik, eskoletako zuzendaritza taldetako kideak, irakasleak, gurasoak, familiak, udaletako ordezkariak, herri eragileak, danok elkarlanean jarriko ditugu helburuak lortze bidean. Beti esaten dugu dana Zaldibin hasi zela eta horrela izan zen, Zaldibiko Lardizabal eskolako kideak badira urte batzuk gurekin kezka bat konpartitu zutela, kezkatuta zeuden alde batetik hezkuntza komunitatean egin beharreko hizkuntzaren kudeaketarekin, gero eta guraso gehiago zeuzkaten euskara ulertzen ez zutenak, eta orduan zalantza ez da, nola egin guraso bilerak, nola bideratu gurasoei mezuak, idatzizko ohar horiek, eta era berean, zalantza zeukaten kezkatuta zeuden ere, hezkuntza komunitateko bizimodu horretan guraso askok ez zutelako apenas parte hartzen. Erronka edo korapilo hauek askatzeko jarri ginen lanean, euskara erdigunean jarrita, eta
UESikoen aholkularitzarekin bilera pilo bat egin genituen, ordu pilo bat inbertitu genuen, hausnarketa sakonak egin ziren eta bide horri bat diseinatu zen. Eta pausuak ematen hasi ginen. Ez genuen denbora asko behar izan konturatzeko Zaldibin ematen zen testu inguru hau eta zeuden erronka hauek ez zirela Zaldibikoak bakarrik. Beste hainbat herritan ere egoera bera ematen zela eta horregaitik hurrengo ikasturtean baloratu genuen proiektu hori estrapolagarria zela beste herri batzuetarako eta beste 6 udalerri txikitan martxan jarri genuen egitasmoa. Kurtso honetan martxan daukagu 14 herritan, Euskara eta kulturartekotasuna uztartzeko lanketa hau, tartean daude Azpeiti eta Markina Semein bezalako herri handiagoak, gero Iratzeke azalduko duen bezala, eta datorren kurtsora begira dagoeneko lehenengo pausuak ematen ari gara 17 zentro berritan. Zer da lortu nahi duguna? Helduei dagokionez, Euskara ikastera animatu nahi ditugu Euskara ez dakitenak, jarrera begikorra eta begirunegia izatea Euskararekiko, baina baita gure herrietan dauden famili hizkuntza guztiekiko ere bai, famili guztiek informazioa jasotzeko eskubidea bermatua izatea, eta gure herriko euskaldunek ume guztiei euskaraz egitea. Ze jatorri edo itxuraren arabera ez da beti horrela izaten. Ume edo gaztei dagokionean euskararen ezagutza bermatzea nahi dugu, udalerri euskaldunetako umeak euskaliztun oso izatea, horretarako euskararen erabilerako gune ezberdinak baliatuta, eta euskararekiko jarrera ona izatea ume eta gazte horiek, eta horretarako ezinbestekoa da, ume edo gazte horien erreferente diren guraso eta helduak ere jarrera on hori adieraztea. Urratxe ezberdinak ematen dira prozesu honetan, beste zer baino lehen gaiaren kokapena eta adostea dago, ikusi behar da herri edo eskola horretan ea beharra dagoen, ikusi behar da ea baldintza zehatz batzuk ematen diren, eta ea implikatuta egongo diren eragileak prest dauden lan inbertsio hori egiteko, eta emango diren edo planteatuko diren aldaketa praktiko horiek emateko. Behin prozesu hori adostu ostean markoa partekatzea da hurrengo urratsa. Zertaz ari gara markoari buruz hitz egiten dugunean? Adostasun bat da, oinarri filosofiko bat edo marko teoriko bezala ikusi dezakegun zerbait. Honek eskatzen du elkarrentzute ariketa bat egitea, empatia saio potente bat egitea, gainontzekoen beharrak, bizipenak eta minak entzun eta aurrera begira denon artean zer egin dezakegun adostea, ezta? Eta ariketa hau ezinbestekoa da gurasoekin egitea, irakasleekin egitea eta herritar guztiekin egitea, ezta? Gero komunikazio formatuen adostea egongo litzateke. Formatuak zer dira? UESikoek bai hezkuntza komunitatean eta bai herri mailan hainbat komunikazio egoera aztertu zituzten eta komunikazio egoera horietan euskarari lehentasuna emanda, lehen aipatutako ulermen hori eta parte hartze hori sustatzeko estrategia batzuk diseinatu zituzten, ezta? Eta estrategia horiei formatu izena jarri genien. Eta gero implementazioa dator. Nik uste dut hau dela prozesu honek daukan balio erantzi importante bat. Gu ez gara maila teorikoan geratuko, ez gara hausnarketa batean geratuko. Hemen gauzak aldatzeko proposamenak egongo dira, urrats praktikoak ematea proposatuko da, eta egiteko modu berriak planteatuko ditugu. Eta gero, sistematizatzeko erabakiak hartzea eta hurrengo urratsen diseinua eta valorazioak etorriko lirateke. Esan bezala, formatu edo estrategia horietako batzuk aipatuko dizkizuet, gehiago ere badaude, baina hauek dira oinarrian hasieratik erabili ditugunak. Adibidez, eskolan egiten diren bileretan edo udal batek egiten duen bilera edo jarduera baten aldi bereko itzulpena erabiltzea planteatzen da. Eta horrela lortzen dugu bilera bakar bat egitea, bilera horretan guraso guztiak batera egotea edo herritar guztiak batera egotea eta ez bi bilera ezberdinetan hizkuntzagatik bereiztuta, bilera euskeraz egitea lortuko dugu eta era berean euskara ulertzen ez dutenak aldi bereko itzulpenari esker aurikularretatik itzulpena jasotzea eta ulermen hori bermatzea. Gela bileren eredu berria
Eskoletan guraso bilerak egiten direnean, kurtso hasieran, tutoreak bilera horiek egiten dituenean, guk eredu berri baten arabera egitea planteatzen dugu. Eredu horren arabera, eman beharreko informazioa era laburrean hasieran emango da, aldi bereko itzulpena erabilita beharrezkoa bada, eta gero gela bilerako tarte handiena talde dinamika batek hartuko du. Eta talde dinamika horri esker, elkarrekin hitz egiten eta hausnartzen jarriko ditugu, ordura arte oso harreman gutxi izan duten gurasoak. Eta honek ere arrakasta handia izaten du, hortik harreman eta konplizitate berriak sortzen direla ikusi dugulako. Geletako gurasoen WhatsApp taldei dagokionez, WhatsApp talde horiek Telegramera pasatzea proposatzen da. Telegramak, ezagutuko duzu, WhatsAppak eskaintzen dituen antzeko zerbitzuak eskaintzen ditu, baina oso modu errazean ahalbidetzen du euskaraz idatzitako testu bat norberak bere hizkuntzara itzultzea. Eta horregaitik familientzako idatzizko oharrak edo udal batek bidaltzen dituen mezu edo oharrak ere Telegrameko edatze kanaletatik egitea proposatzen dugu. Herriko eragileekin formatu hauen lanketa egitea ere proposatzen da, eta gero komunikazioa eta informazioaren zabalkundea, ezta? Informazioa azkenean biderkatzailea da, eta uste dugu oso importantea dela prozesu honetan ematen den urrats edo egiten den ekimen bakoitza zabaltzea herriko sare sozial, udal aldizkari edo edozein komunikazio bidetatik eta herritar guztiek bat egitea prozesu honekin. Esan bezala, iazko ikasturtean proiektu pilotu berri bat diseinatzea erabaki genuen, interesgarria iruditu zitzaigulako herria handi xamar bat hartu eta herri horretako zentro guztiak eta herriko eragileak batera lanean hastea, herri estrategi bat sortzea azken finean, eta horretan gabiltza Markina Xemeinen eta nor hobeto hori azaltzeko Iratxe Lasabaino. Bueno, hasi aurretik argitu nahiko neuke hemen atorrela alkate moduen, baina zuek apur bat batzuk ezagutzen nauzue ja urteetatik, ni euskara teknikari izanaz Markina Xemeinen, 11 urtez, ondoren Markina Xemeinen institutoko irakaslea naz, lanbidez, IPI, ere IPI irakaslea izanaz, da hizkuntza irakaslea lanbidez, eta orain euskara zinegotzi, eta orain alkate. Horrekin zer esan nahi dut. Proiektu honetan ikuspegi anitza, ez da, dauketela, ez? Bai, irakaskuntzaren ikuspegitik, euskara teknikarien ikuspegitik, eta orain, ikuspegi politikoagotik, ez da. Markina Xemeinen argazki labur batean, 5.000 biztanle pasatxo, euskararen ezagutza 76%, eta beste datu bat emango dizuet, euskararen erabilera 80%, kale erabilera. Eta batan batek, matematika ez da neure forti, baina batan bateri, igual, kabliek esan da, ze pasatzen da, hemen. Bueno, oso datu interesgarria da, batez be proiektu neri dagokionez, bai? Ze esan nahi da horrek, euskaldunak ez diren 24 horretatik, bai, eta kontuan eukita 24 horretako 16% kanpotik etorritako edo herritar migratuak direla, horrek zer esan nahi dau, argi eta garbi esan nahi dau, euskaldun autoktonoon kalearen, ez dakit ez, poderioa edo kolonizazioa handiagoa dela. Eta horrek ere datu interesgarria ematen digu, hau da, non daude datu horretan herritar migratuak. Bigarren datuan daude, bigarren hizkuntzarik entzunena ez da gaztelania beste hizkuntzak. Esango genituzken multzo batean aztertu izan ditugu. 3 zentro daude, 0-16 bitarteko publikoa, 3 zentro ezberdinetan, hezkuntza publikoak zentroak banatzen ditu etapetan, orduan 3 zentrotan banatzen dana, ikastola 0-16 batzen dituena, itundua, eta gero leharti hau ere itundua batxillerrerako. Baina gero, herriak ditu eragile, hezkuntza formaleko eragilez aparte, hezkuntza ez formaleko eragile oso potentiak. Eta lanketa handia egiten ari garaia urteetan, eta orain asko indartu dugu bebai, herri hezitzailearen ikuspegi horretan, hezkuntza ez mugatu, ikastetxek egiten duen lanera, hezkuntza
hezkuntza da, hasi eta amaitzen den prozesu bat, goizeko 8 esnatzen danetik ez da, umiek, eta etzeratzen den arte, eta gero ja etzeko hezkuntza ez da, baina eskolatik kanpo jasotzen daben hori ere hezkuntza da. Eta, bueno, herriko eragileape oso interesgarria izan zen, hemen txertatzien. Markina Semengo egoera, 16,17 bat herritar migratu, ez da barria, ez da oraingo asuntoa, orain dela 20 urte, ja, herritar kopurua portzentai aldetik oso altua zen. Gainera, 3 talde handitan, bereziki banatuta, Senegaldarrak, Errumaniarrak eta Marokoarrak batez ere, horrek ziren 3 talde handi, ari da, ontxe momentuen, gora ari da Hego Ameriketako jentea eta, baina 3 talde horrek, zer esan nahi da horrepe bai, bentaja deituko dugun gauzatxo bat, eta lehenengo hizkuntza erdara edo gaztelania barkatu, gaztelenestan beste hizkuntzekin zetozela, eta hori neurri batean ikusten gendun basala, abantaila bat, euskararekin topatzen ziren, gure udalerrian euskara zan nagusi, eta orduan euskararekin topatzen ziren, da euskalduntzea nahiko harin edo erreze azten zabien, baina ere arrazializazio maila altua, hau da, biztara ere, oso biztara zan fenomenoa. Orduan, ibilbidea 20 urtekoa, 20 urteko ibilbide honetan, ondorioak asko, ez dakitzelan laburtu be, baina pasatu ginen esatateko terminologiatik, etorkin hitzak semantikaz daukan konnotazio hori baztertzera pasau ginen da orduan etorri barri, baina gaur egun esaten dugu, baina gaur egun gure eskoletan guraso diran herritar migratu horiek, kasu batzuetan hemen jaiotakoa dira. Edo, noz da etorri barri? 20 urte etorri barri? Orduan, orain pasatu gara, proiektu guztionek ere mandozko aukera terminologia ere hori aldatzeko, eta gaur egun migratu esaten dugu. Baina, badaukagu, orain bideoan, ikusi dugun bideoan, sosarrazakeriaren inguran, gauza asko komentatu dire, eta geu asko ibiltzen dugu zenak, daukagu bigarren belaunaldiak, hau da, hemen jaiotako horrek, bai, eta horiek etorkinak dira. Ikasle etorkinak, esatu esku eskolatik, ikasle etorkinak. Baina hemen jaiotakoa dira, horrek ez ikasle etorkinak. Ikasle arrazializatuak, etorkinen seme alabak, kostatzen jaku terminologikoki gauzak ondo adieraztea, nin lelena, askotan parabitzen pentsamen behar dut, eta nola adierazi, zer diran. Orduan, pasatu dugu fase asko, 22 urtean, 22 urte, ni euskateknikari hasi nintzanetik, asko, batez be, ikusten gendun integrazioa eta euskalduntzea esala oztopo bat, ze euskaldun duingo ziren, eta orain dela 20 urte gure filosofia zan, tranquil, honek euskaldun duingo die, honek seme alabadanak euskaldun duingo die, eta arazoa konponduta dago, markinak ez dauka, eta ez da horrela izan, ez? Euskaldundu dire, baina ondino, kulturalki, igerten dugu, badauela zer hobetu, ez da? Ez dagoela erabateko integrazioa. Uesirekin hasi ginen, eta komentau duten moduan, importantena izan da marko teorikoa. Hau da, konpartitu daigun, benetan hausnarketa bat, hori, zer dira, etorkinak dira, ez dira, zer dira, zein da euren egoera, alkar ezagutu, marko teorikoa bai eskoletan, gero beste eragile batzuekin, eta batez be, sareak sortu, herritar migratu horien errealitateak lehenengo eskutik ezagutzen eta aritu gara. Formatuen lanketan, eta egia da, hau ez dela soluzionatzen Telegram, azer egin dozue Telegrama? Bale, jazta. Ez da Telegrama izala, ez. Lanketa handia da, ondino eskara heldu, guraso taldetan Telegrama instalatzea da sekulako borroka. Sekulakoa, eta nina zelako guraso, 4 taldetan, 4 seme alaba ditut, 4 guraso talde, zelako lana, ze hori ere ez dut esan, baina guraso ere banaz, orduan. Sekulako lana, Telegrama instalatu arazi jenteri eta Telegrama erabiltzen. Hezkuntzaren ikuspegi integrala, eragile ezberdinak ere inplikatu, ez soilik eskolak eta udala, eta komunikazioa landu, eta batez ere sareak sortu.
Laburtu ze, meza hostia, aurkezle argezten bada, ja, estutzeko. Bost ondorio, 20 urtetako ibilbide honek niri bost ondorio. Eta lehen ikusten dut, aurreko bideoan agertu direnak. Ez dire talde homogeneoak. Ez da talde homogeneo bat. Ez dira, herritar migratuak, eta danak talde baten. Talde oso heterogeneoa da, jatorri oso heterogeneoekin, egoera eta bakarkako egoera pertsonal oso heterogeneoekin. Eta hori kontuan hartu behar dugu, danak ez du danontzako balio. Ikuspegi integratzaile eta osotasunean, euren errealitatea ondo ezagutu behar da. Errealitate oso bereziak dituztelako, eta errealitate horietara moldatu behar dugu geure ekimenak. Erakarri, hasieran berba egiten genduan, etorkiak erakarri behar ditugu, elkarrengana hurbildu behar dugu, ez erakarri, elkarrengana hurbildu behar dugu. Gero sare pertsonalak, komunikazioa, ez da soilik, eta guari gara QR-ak erabiltzen, ez da, gu euskarazkoa da gure euskara hutsezko formatua ditugu komunikazioan, QR-ak erabiltzen hasi gara, eta QR-en bitartez, gaztelaniazko bertsioak edo, gaur egun, itzultzaile automatikoekin hasi gara beste hizkuntzetako bertsioak ere plazaratzen QR-en bitartez. Baina funtzionatzen dauna da pertsonalki jun, batekin, bestearekin, etorri zaitxe saio honetara, berba ingo dugu, benga lagunduko zut, umeak zaindu, porque, claro, asko tortzen dira umeekin, saioetara, claro, uren errealitateak, bai, eta gero zeharlerro bat da. Zeharlerroa esaten dugunan, euskara berdintasuna, ez da, danadie zeharlerroak, beste zeharlerro bat, eta udal ikuspegitik zeharlerro moduan hirigintzatik ere lantzen dugu hau. Hirigintza, berdintasuna, hau da, edozein ekimen martzan jartzen dugunean, kultura, dan auki behar dugu, kultura artekotasuna oso presente. Eta, listo. Benetan, horize, askotan idealizatu egiten da prozesu hau eta ezin dugula idealizatu azkenean zozer berria egiten ari garela eta pausuak ematen ari garen heinean ikasten bagabiltza eta orduan egiteko moduak eta estrategiak hobetzen eta fintzen gabizela, baina egia dela oroar oso balorazio positiboak jasotzen ari garela, eskola eta herri desberdinetan, oinarri bat jarri dugula oso gai potoloen inguruan orain arte urrun zeuden herritarren artean, eta oinarri horretatik, balen aipatutako korapilo horiek askatzen ari garela, eta lanketa honek, era berean, erronka barri batzuk ere jarri dizkigula mahai gainean. Ez da, lehen aipatu ditudan harreman berri horiek, konplizitate berri horiek, harreman horiek egoera ez formaletan ematen direnean, patioan elkartzen garenean guraso talde bat edo eskolak jaialdi bat egiten duenean, elkarrizketa horietan gaztelania ari da gailentzen. Eta uste dugu horri heldu egin behar diogula. Udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan euskaraz bizitzen jarraitu nahi badugu, hor ere eragin behar dugula. Eta azkenean badakigu oso zaila dela, baina heldu horiek ere euskarara hurbildu direnak, jarrera abegikorra eta jarrera ona adierazi dutenak, saiatu beharko gara eurei baliabide eta erraztasun guztiak ematen euskara ikasteko pausua eman dezaten. Behintzat gutxieneko ulermen maila bat jasotzeko eta elkarrizketa horietan gaztelania ez dadin gailendu. Eta badakigu oso zaila dela, baina badakigu baliabideak badaudela, metodologi berritzaileak ere badaudela eta inbertsioak egiteko aukerak ere badaudela. Orduan zaila izan arren, funtsezkoa dela iritzita, hurrengo pausuak uste dugu bide horretatik etorri behar direla. Jazta. Eskerrik asko. Galderak, izango dira galderak. Ean hor animatzen den, lehen galdera egitera. Hola, aukera ematen diegu pixkat luzatzeko. Nik agian, aipatu duzue, helduden ikasturtean 17 herritara zabalduko dela proiektua. 17ak dira UEMako kideak. Bai, 17 zentro barritan hasiko gara datorren ikasturtean, batzutan herri horretan ja mutrikun, adibidez, mutrikun eskolan hasita dagoia proiektua, eta aurten ikastolan eta institutoan segida eukingo du egitasmoak, eta era naturalean gero horrek zabalkunde eukitzen du herri mailan ere bai. Ez da galderarik, mila esker.
Eta segituko dugu urrengo hizlariarekin.